Oraintxe, bai, Mikel Mendizabali emango diogu hitza eta kasu honetan ez kulturbitartekaritzari loturiko beste proiektu bat aurkeztuko digu. Gulis Drummondekin taldearekin egindakoa sormenerako, ez, auspotik plastikatik. Kaixo, ongi etorri. Bueno, proposatutako gaia da, ba, proiektu bat plastika eremutik jorratutakoa. Eta hemen aurkezte izuet, bueno, urteak damazki ba, blog batean biltzen horrelako eduki euskeraz. Eta helburu nagusia da sarean euskerako edukia egotea, edonorentzako irekia, baina batez ere euskeraz, plastika eremetikan eta beti ere ba, balore aberatzekin neurtuta. Ba, ezkertiarra, euskalduna, feminista, eta hori ez bada, ba, ez da publikatzen. Orduan, ni damazkit, ba, honekin, 14 bat urte, Lauaizetako ikastetxean, ikastetxe publikoa, eta hartzeitu ikasleak, Intxaurrondokoak eta Egiakoak. Orduan, evoluzio bat egonda, ba, gizarte aldetik, ba, baby boometikan, ba, gero ikasle kopuroi bat jetxi da, etorkinak ere aldatu dira, bueno, ba, kasuistika aldatu dira, eta euskera aldetikan ba, arazoak ditugu, ba, auzoan euskera, ba, leheno aipatu da bezala, Irunen edo Donostin, ba, Bilbon, badaude lekuak euskeraz hitz egitea oso zaila dena auzoan, baina ikastetxean bentzat ziurtatzen dugu, bermatzen dugu, ba, pixkat euskeraz egitea. Orduan, zuzenean junda proiektura, Intxaurrondokin, kulturretxean bitartez lan egiten deu, badago plazaragoaz beste auzoko herri plataforma bat, anistasuna eta euskera bultzatzeko, Egian ere eta Bakelera ireki berri dute, helburu publikoarekin, eta baita ere Egiako auzoko taldekin da egin izan ditugu lanak. Orduan, ikastetxea beti lotu nahi dugu inguruarekin, eta bagene mazkinola urte batzuk kulturretxeakin lanean, eta orain ez dagoen zuzendari bat zegoen Zumaiarra Aneosa, eta berak ditu zigun 2018ko udaberrian, esan ez Willis Drummond musika taldea zetorrela egonaldi bat egitea kulturretxera, orduan izango liake hiru egun beraiek ensaiatzen, eta azken egunean egiteko live moduko kontzertu bat zuzenean. Orduan ba, elkarlanean zer egin, eta orduan jarri ginen martxan, 2018ko kursoa ziren irailetik aurrera. Orduan berak kontaktatu zuen horrelako aholkulari, ikertze taldeko aholkulari laguntzaile batekin, Leire de Miguel, eta orduan lantalde bat egin genuen, eta Aneosa zuzendaria, baina atera zen, jarri zuen martxan proiektua, eta jarri ginen besteok lanean. Lauaizetan geunden, bi irakasle plastikakoak, arte darrak egindakoak biak, urte berdinean, ezaguna ginen, eta orduan, laugarren DBH-ko talde batekin hasi ginen lanean. Leire ikertzekoa etorri zenean gurekin lan egitea, bueno, beak esan zigun, oso garatuta geneukala ba, eremuka lan egitea, oso irekita geundela ba, plastik aldetik, hizkuntza plastiko guztietara, orduan, bea momentu batean, ez edizu, baina nize ze aholkatu behar dizuet. Piskat, arroke jamateu, baina, hola izan zen. Baina oso pertsona aberatza bea Leire eta orduan bueno, elkarlanean jarraitu gendu, baina plastik ere mutikan ez gendu kanpoko laguntzari ber. Zergatik, ba, bueno, hemen pixka dago eskema bat, honetarako ba, prestatu dut. Ba, pixkat plastika kurrikulunean sartzeko, oza, hemen gaia da Willis Drummonden proiektua, baina zer ikusi dauka ba, feminismoa, euskera, balore honoiekin lan eginda, anistasunari begira eta hori, baino plastikak ez du izan berri inoiz modu zarrean emandako kuadro bat egitea. Bai? Izan behar du, beti ideia bati lotuta, helburu bati lotuta, eta edozein hizkuntza plastiko erabili daiteke, edozein. Talde lanean egiten bada hobe, baino beti ideari oso irekia eta abanguardia artistikoeri lotuta. Adibide simple bat izan daiteke bertzolaritza. Ba, garai batean bertzolaritza edual gaur egun ere herri kirolak ba izan berrian baserri giroko eremu mugatura ba hoan izan daiteke oso modernoa bertsolariak dira filosofia pentsalari oso aurreratuak ba pixkat ikuspegi horretatikan. Orduan bueno hemen esplikatzen du ba plastika ze ataletan landuko litzaken eta gehoia dago Willis Drummonden proiektua.
Ordan hemen daude esteka batzuk nola joan ginen fase horiek garatzen. Orduan jarriko dizuet bideo txiki bat, bale, a ber funtzionatzen duen, audioa badauk ez da? Orduan hau izan zen aurkezpena. Bueno, dana jarri berrian, gauza da orduan, beti ikuspegia izan bertzun ikasleen gana hurbiltzea euskal kulturako ba, musika talde bat, basakan gehigarri aberatza ba, iparraldekoak ziela, bueno, nafarrak ere, baina iparraldeko euskera egiten zutela, euskeraz kantatzen zutela, naiz eta komertzialki ez euki beste hizkuntzetan izan zitzakeen olako eremua zabaltzea. Orduan, konpromisori zeukana Willis Drummondek ba, musika ona, euskalduna, gainetik iparraldekoak, ba, bueno, basakan balorea betazgarri bat. Eta nahi genduna zan, ikasleek irekitzea plastikako ikuspegitik edozer egiteko ideia lantzen hastea, eta gero ideiaren arabera sortuko zian aukera plastiko guztiak ba, jorratzea. Bai marrazkiak, bai bideoak, digitalki, mural estiloa, estenografia moduan, instalazio moduan, ekintzak, hoe guztietara irekitzea. Orduan, beraiek laugarren DBH-en ez daude hain ohituta, eta bueno, libreki hasi ginean egiten. Orduan, garrantzitsuena zen gogoa eukitzea. Bai, leno hemen aipatu da hitzaldi desberdinetan, gogoa, emozioa, hori da garrantzitsuena. Orduan guri kulturetxetik jarri ziguten motorra, no, ba, pizgarri hori, behin martxan jarrita gure helburua zen ikasleek motibatzea. Ikasleak motibatzeko gogoa baldin badago edo zer egin daiteke. Naiz eta zeuki adinagatik, ba, oinarri teknikoak dena aurrera atatzen da. Orduan, bideo honen aurkezpenean, ba, hasi ginen ikasleekin, ba, horrelako bi irakasle eta ikasleekin, egiten zer egin genezaken, eta bueno, lehenengo idea izan zen, ba, kartel batzuk atatzea. Ba, kartel batzuk atatuko ditugu, fotokopiatuko ditugu, eta hasiko gea paretetan jartzen. Eta pixkanaka joan ginean ikasle irakusten, ba, bueno, kartelak atea bai, baina igual bideo batek egiten du kartelak ateatzeren prozesu hori erakusteak ba, indar aberaz badaka. Ez dakit hemen plastikako oso espezifikoak atzen bada ez bada ulertzen zuek lasei izan. Bale? Baina orduan bideoa zen, bale, kartelak egiten gaude eta hori erakuste dugu. Bale? Osa pixkat, errealidad aumentada esaten dena erderaz, ba, pixkat modu horretan, hasi ginean lanian. Eta erakutsiko dizuet ba eskema. Orduan, hemen adierazten du gutxora prozesua. Intxaurrondoko kulturetxetikan abitzen da ideia, lehendikan ba geneukan esperientzia egian eta Intxaurrondon, ikertzeren laguntza lortzen deu, orduan taldea aberazten da, eta astegea lanean. Orduan, lehenengo idea izan zen sare sozialetan oihartzuna ematea Willis Drummonden egonaldi hori, gero egongo zelako kontzertua zuzenean, jendeak altzun kontzertu hori bizi, eta gero gainetikan DVD bat ate bertzuten horrekin. Orduan, horren arabera hasi ginen sare sozialetan egiten, eta egin gendun lana badaude adibide asko, baina ez dago denbora igual guztiak erakusteko, bale? Ingo izuet. Osa, hemen daude, adibide guztia 2018an hasita. Orduan, lehenengoa egin genduna sare sozialetan oihartzuna emateko, hasi sortzen hashtag batekin, ba, horrelako bideo txikiak Willis Drummond zetorrenaren arira ba, gauzak egiten. Orduan, plastika ere mutik ikusita, ba, bazeuden bideo landuak, efektu bereziekin, pixkat ikusgarritasun plastikoa indartuz, eta beste batzutan zeon energia utza. Claro, oso zaila da hemen koordinatzea bideo guztia ikusteko, baino emango izuet adibidez, adibideakin igual oberena.
Ba, hau izango litzake adibidez, bideo bat, da ona efektu... Ordan, horrelako efektuak lantzen genitun, anuntziatzen, ba, urrian, egun horretan, ba, Willis Drummonden kontzertu izango zela, bai, horrelako lanketa digitalak landuko genituzke, eta gero beste batzutan, beste batzutan, ba, adibidez hemen, ikasle batek esgrima egitezun, ordan esgrima entramento horretan, ba, daude esgrima egiten, askatzen du, eta Willis Drummond dator, olako pixkat astakeriak. Gero, emozioak gogoratuz, ikasleak emozionatzen bada, bai euskal kulturarekin, edo egiten dugunarekin, izango da, ba, ona delako eta ondo pasatzealako. Orduan hemen, bueno, adibide badao, ikusten ikasliak off the record, ba, nola idean kantatzen beste abesti bat inventauta, ba, bueno, abesti zar bat. Gero, bideo gehiago. Vale, hau edia adibideak. Orduan, hau edia paseak pixkat lantzen dianak plastikako eredu digitala, izango gero litzake pixkat marrazkiaren mundua, ba, kasu honetan, nola sare soziala, WhatsApp eta hola, ba, oso indar handia zeukan gazten artean, ba, idea bat sortu zen, ba, hori lantzea, orduan gero teknikoki. Beti ere, alba da, osea, kenduta Google-eko produktuak, batzutan ikastetxean derrigortuta gaude erabiltzea .eus eta horrela, nahi behintzat, beti software librea, osea, beti. Ez dago pribaturik. Linux, Ubuntu, o Linux Mint, eta gero software librea dago oso ona, oso potentea. Eta orduan horrekin, ba, egia esan, gauza gutxikin asko egin daiteke. Orduan horrelako ba, hitzak erabiliz, ba, zan horrelako ba, mezuen arteko joku bat, ba, esateko Willis Drummond zetorrela. Horrelako montajeak ere, ba, pixkat, talde lanean bakoitzak bideo bat egin, gero txertatu... Bueno, ba, holako pixkat bideo edizioa landuz. Ah, bueno, hau... Eta gero, oso teknikotikan, oso emozional eta, bai, eta adibide bat jarriko izuet, ba, emozioaren adibiduri, a ber. Eta gertzen da. Bueno, da pixkat, arte mundu, plastika mundutik ideari garrantzia ematea. Orduan, ikasle batzuei okurtu zitzaien, ba, bueno, garrantzia ere ematen diogu auzoan banatzea, jendearekin partekatzea, jendea respetatzea, ezagutzea, eta, bueno, ba, ikasle batzuei okurtu zitzaien, taberna batea sartu, eta hori, ba, Willis Drummond izango balitz, agur bat bezala, ba, eta gero, ba, olako kroma erabilitako montajeak eta. Batzutan, a ber, teknikoki egin daitezke perfektua, baina berdu denbora. Plastikak ditu orduak debe etxe barruan, ematen du neako, eta orduan batzutan ez diogu ematen garrantzia izatea teknikoki perfektuak, egin daiteke, baina... Oso ondo pasatzen du. Vale. Eta gero, ordan egin ditu horrelakoak sare sozialetan, eta gero Willis Drummond etorri zen Intxaurrondoko kulturretxera. Orduan, eskaini ziguten, hartu gendun laugarren maila osoa, eta eskaini ziguten bere entzaiotatik lau abestiko kontzertu bat zuzenean. Orduan, baita ere ikaslei, no, saldu genien, esan, a ber, ez da bakarrik egitea marrazki bat, egitea kartel bat, da emozio horren bidea jarraituz, biziko ezue esperientzi batzuk, ba, oso onak, batzutan bideoak egiten, olako mural antzeko gauza erraldu egiten, baina gero kontzertu bat zuzenean, olako grupo ona, gainetik Euskal Herri mailan nola punta-puntakoa,
Orduan bizipen hoiekin egin ditun elkarrizketak, gero Donostia kulturatik ere egin zuten reportaje bat, hor ere azaldu ginen, eta horrekin kontzertua ikusi eta gubeaiei entrevista egin, musika jo eta pixka bereekin on ginen, eta gero hori horrekin bukatu berrean egin duna zan, ba, bueltatu, ba, kulturetxeak eta auzoak eskaini emantzigunari, ba, gu berriz bueltatu erakusketa bat eginez. Orduan ja sartu ginean plastika eremuan soilik eta Willis Drummonden musika hartuta, ez geneukan denbora eta adina heldutasuna ba musika guztiak disekzionatu, tratatu, ba, oso asko denbora asko eskatzen du eta orduan egin genuen, bueno, pixkat Tabula Rasa diskoaren inguruko ideakin da beste idea batzukin erakusketa bat. Orduan hemen go sarrera, ne? Bueno, hausan Donostia kultura egindako reportajea, gero guk egindako reportajea, eta gero erakusketa. Orduan kartela egin gendun, eta erakusketa jarri gendun azaruan, kulturretxean. Eta hor eginda zeuden lanak, jazian taldeka ba, modu desberdinekoak, eta pixkat aportatu dezakeguna hemendik, ba, kurrikulunea da, ba, pixkat plastika ere mutikan ba, aldala izan interdisziplinarra, ba, plastika, gizarte, hizkuntza komunikazioa, nik uste arlo asko hartu daitezkela, baina plastikatik behintzat ez duela izan behar zerbait zaharkitua, izan behar du plastika eziketari lotuta, pertsonaren baloreak, askatasuna, kritikoa, rebeldea, baina behintzat aurrerakoia. Orduan badaude arte vanguardiak, aurrerakoreak izan dianak eta asko aportatu dutenak, eta hildo horretatik jota, ba, ideiari garrantzia eman da, ba, egin genuen horrelako arte garaikidaren erakusketa, ulertzeko oso zaila, ez badaude azalpenak. Hane hontzan irekita ba, herritarrentzat, eta baita ere dago bideo bat. Orduan, bueno, hemen erakusten da erakusketaren berri, azalpena ere bai, orduan, bueno, interesante izan zen, a ber, ikasle denak ez dira berdinak, justu bi ikasle hauek banaiko arduratzoa zian, euskera hitz egiteko ere errez moldatzen zian, denak ez dira horrelakoak. Baina, hasi ginean elkarrizketak egiten zertan, oza, zertzan beraiek egin zuten artelana eta horrela, eta bueno, ba, hemen esplikatzen dute euskeraz, no, modu honean, izan eta nola pixkat txuletei gabe, eta esplikatzen dute beraien obra, ba, azalpenik gabe oso zaila dela ulertzea. Eta bukaeran, bueltatu geni, oza, joan ginen lehenengo mailako eta ikasleekin, ba, baita erakusketa itea eta horrekin ba, bukatuko litzake zikloa. Hoxe da uste dena.